esango dizuet. Hau nire lehenengo zapatuak izan ziren, eta asko maite dut. Hau argazki bat nire txakurra da, eta ezin ekarri ez dudarako argazki bat ekarri dut, eta asko maite dut. Eta hau nire lehen panpina izan da, gordeta dut amore askorekin. Nirea. Eta hau... Kokodrilo da? Bai, kainon da. Kokodrilo bat da, ez da? Bai. Eta hau nire boltsan ez